Gorakoan neketsua, bide atsegina da oraingoa astoparearentzat ere. Neguko lanen ordaina dakargu. Kontziopean zain dira andrazkoak, limonada gertatzen. Gaixotasun batzuei aurre egiteko eta janari edariak freskatzeko edo kontserbatzeko erabiltzen zen gehien bat izotza. Eta gaur egun ere hala da, izotza eskuratzeko elurzuloen beharrik izan ezarren. Baina beste zapore bat izango du astikurutzeko izotza zoztutako limonadak, beste freskotasun bat. Limonada egin eta edateko ohitura ez da eten otxandion. Urtez urte, belaunaldiz belaunaldi ikasi dugu limonada egin da ederrezten. Ez dago beste edari freskagarriekin lehia. Hau beste kategoria batean dago. Orain, aldatzak amaitu eta kalera heltzean, gure lana amaitutzat jo beharko dugu, antzinako elurketarien bezala. Jai handia antolatu da otxandion. Herri osoa gertatu da denbora bateko kontuak gogoratu eta astikurutzeko elur berriari ongi etorri egiteko. Azken 65 urteotan ez da handik elurrik ekarri, eta herritar askok lagundu behar izan du lanbide zaharreko goraberak gogoratzeko. Gabriel Biteri, Juan Jose Apoita eta Bernardino Bengoarekin oroitu gara bereziki plazara heltzean. Eurek azaldu ziguten gaztetan ikasitakoa. Eurekin ikasi dugu guk. Lehenaren eta orainaren arteko zubi izan dira. Badugu zeri heldu nondik gatozen ikasi gura badugu. Eta gaur badugu zer ospatu. Inoiz baino gozoagoa izango da aurten Santamaina eguneko limonada. Irapean datorren lehiak astikurutzeko zaporea dakar. Baina herriak erabakiko du astikurutzeko elurraren freskotasunak merezi duen ala ez. Ea lekurik dagoen oroitzapenentzat. Boop.